Eta egunero legez, elkarrizketari helduko diegu jarraian, eta horretarako gaurkan daukagu Koldo Tegitu, ikastolen elkarteko lehendakaria, eguerdion. Eguerdion, bai. Beno, ongi etorri, lehenik eta ben galdetu behar dizut, gaur hasten da, ez da, matrikulazio kanpaina, nola egin daiteke? Bai, gaur hasten da, eta, nola egin daiteke, ikastoletan, EAEko ikastetxe guztietan bezala, bi aukera egongo dira, alde batet, edo eskabidea zuzenean eraman ikastolara, edo onlineen bitartez. Hori bai, bakarrik eskabide bat aurkeztu daiteke, eta aurkeztu behar da lehenengo postuan ipintzen duzun eskolan, ez da, edo ikastetxean. Eta, gero, beste 12 aukerak egin daiteke, eta bai lehentasunaren arabera ipini behar dira, bai. Oso ondo beraz internetez eta bai presentzialki ere. Zer nolako aurreikuspen daukazue matrikulazioei begira? Oso matrikulazio kanpaina berezia izango da aurtengoa, ez da. Matrikulatuko den aur kopuru txikiena izango da, eta aldearekin, ez da. Baldintza horietan oso zaila izango da, edo zein zarentzat kopuru totalak igotzea, baina behintzat gure asmoana bai izango zen gure ehuneko handitzea, ez da. Jendeak ilusioz hurbiltzen ari dira ikastoletara, eta ikuspegi horretatik hori baikor sentiarazten gaitu. Hori bai, badakigu zenbait zonaldetan eta zenbait ikastoletan berakada egongo dela, jaiotze tasaren berakada eskualde batzuetan oso handia delako, eta ez ikastolak, ez eskolak, ez publikak, horreri ezin diogu alde egin. Berakada zenbaki totaletan berakada eukiko dugu guztiok, eta ja beste gauza bat izango da ehunekoa, baina oso matrikulazio kanpaina berezi izango da, zoritxarrez. Gainera oso testu inguru zailan gaude, izurriarekin batera, hasitako ikasturtea da, ez da, orain dela gutxi ikastetxe bat itxi dute Euskal Herrian, ez dakit gehiago etorriko diren uste duzun? Azken egunetan pandemiaren datu okortzen ari dira, eta baliteke hori gertatzea, ez da, nahiz eta oraindik ez gauden azaroak egon ginen bezain gazte, diosun bezala ezin dugu baztertu, beste itxiera bat egotea, nahiz eta nik uste dut azpimarratu behar duguna da, langileak, ikasleak, familiek, sekulako lana egiten ari direla hori ez gertatzeko, baina litekeena da hori gertatzea, beraz, jarraitu behar dugu, nola esango nuke nik, uztartzen alde batetik hezkuntza prozesua eta beste batetik segurtasun neurriak. Eta hori ez da batere erreza, egia dana daia eguneroko kontu bat bihurtu dela, baina nik uste dut daukagun egoera ona, esango nuke nik, bada pizkate lan horren ondorioz, ez da, gure langileak eta hezkuntza sistema osoko langileak egin duten esfortzu horren ondorioz. Zaila suertatzen ari da umeentzako eta irakaslentzako plan hori eialtzea? Bai, lehen esan dizudan moduan alde batetik daukagu planak edo prebentzio planak edo segurtasun neurriak eta beste alde batetik daukagu hezkuntza prozesua, ez da, eta osagarriak ez diruditen bi kontzeptuak dira, baina gaur egun erantzuna eman behar diegu biei, ez da. Eta orduan, hezkuntza prozesua gure betiko funtzioa da, baina orain horreri gehitu zaio, bete behar direla prebentzio neurri horiek. Orduan, egunerakotasunean ez da batere erraza, ez da. Ez baterako talde lana, komplikatuagoa da, gauden baldintzetan aurrera eramatea. Kaso batzutan ere, beste espazio batzuk erabiltzea, ezinbestekoa izan da. Beraz, ez da batere erraza, baina hasieran esandakoa, aurretik esandakoa, gure langileen esfortzua dela eta nire osotik ikasleen askotan, barneatuta dutela egoera hau, aurrera eramaten ari gara, ez da erraza. Ez da erraza, ez gainera, izurriak agerian jarri du baita ere, teknologiak duen garrantzia, ez da, ikastolek alderdi horretan erronka ere badu? Bai, bereziki konfinamenduaren garaian teknologiaren garrantzi izugarria izan zen. Egia izan da, nik uste dut oraindik ere falta zaigula reflexio sakon bat horren inguruan, ez da? Teknologi berriak zertarako erabiltzen ditugun, gure hezkuntza prozesuan zein garrantzi izan behar duten,
pendiente daukagu eztabaida bat ere gure barruan, baina nik uste laizter aurrea eramango duguna eta da software libre edo multinazionalearen papera, nik uste dut horretan, garai batean egin genuen autu bat, baina horren inguruan erreflexio berri bat egin behar dugu. Ez da erreza autu bat edo bestea egitea, eta horregatik nik uste dut horren inguruan hausnarketa sakon bat egin behar dugu. Baina egia esan da, sekulako garrantzia izan zuten, egun batetik bestera horretan ipini ginen, baina nik uste dut ere, esan dakoa. Horren inguruan erreflexio sakon bat egin behar dugula, zertarako, zein kasutan, nola uztartu, hezkuntza prozeso arrunta eta teknologi berriak, inkognita asko daude hor. Bai, ez dena inkognita bat momentuz, bada eskola kirola berriro ere baimendu dela, posik zaudete? Bai, oso posik. Orain dela hilabete eta erdi publikoki adierazi genuen eskola kirola beharrezkoa eta ezinbestekoa zala, eta berretsi egiten dugu, ezta. Dena den, orain dela hilabete eta erdi egiten genuen beste galdera bat, eta nola gelditu dira gure haur eta gazteen beharrak garai hauetan, ezta. Ez da kirola bakarrik, ezta. Ikasleen ongizate emozionala, sorkuntza gaitasuna aktibatzea, ingurune naturalarekin harremana izatea, hau da, azken finien aizialdia, hau da, gure aurrek gelatik kanpo ekintzak egiteko beharra daukate, eta uste dugu hori bultzatu behar dela. Batzutan aipatzen duguna, alde batetik eskola kirola aurrera eraman behar da, baina eskola kultura ere aurrera eraman behar dugu, ez da, marrazketa, antzerkia, dantza, musika, oso garrantzitsua da eskola kirola, baina beste alderdi hau ere oso garrantzitsua da. Oda, aizialdia kontzeptu orokor bezala. Bai. Kurtso hasieran izurriteari bueltaka, eskatzen zenioten ez da jaurlaritzari baliabide gehiago behar zenituztela, ailegatu dira, iritsi dira? Bai, iritsi dira, egia esan da berandu, nik uste dut hori argi dagoela. Iritsi dira, orain ja badirela, bada hilabete bat ikastola guztietan nola erabili aztertzen ari gara, orokorrean, gure lehentasun batekin bat eginda, euskararen indartzea pentsatzen dugu erabilera hori egokiena edo egokiena dela, eta bai, behar genuen, egia esan da nik uste dut bultzada interesgarri bat izan dela, eta horrekin ari gara. Bai, hezkuntza sailburuarekin, Jokin Bildarraitzekin, zer nolako harremana duzue? Egia da, bereziki kurtso hasieran eta pandemiaren inguruan berarekin bildu ginela behin baino gehiagotan, egia esan da, gehien bat bilera horiek izan zirela, pizkate, aztertzeko pandemiaren ondorioak eta nola aurregin pandemiari, baina hortik ona, ez dugu barriro berarekin egon, gure asmoa da hurrengo egunetan bai berarekin egon, pizkate, legea, akordioa horren inguruan, pizkate berba egiteko, jakiteko hurrengo legegintzaldi honetan zeintzuk diren bere planak, eta egia esan da guri bilera horietan adierazi ziguna izan zen bere lehentasunen artean dagoela legearena, baita ere aipatu zuen euskararekin zuela kezka, eta guretzat hori berri hona da, bereziki kezka horri aurre egiteko pres badago ikuspegi guztietatik. Eta bai, egia dena da, nik uste dut guztiok bezala, lehengo hilabetetan pandemia buruan izan genuen, eta orain, nik uste dut beste gauza batzuk ere mai gainean daudela eta izango gara berarekin. Baina bai, egia da, daramagula denbora bat berarekin egon barik. Hezkuntza legea aipatu duzu, zer nolako aldaketak ekarriko lituzke? Ez da bat ere erreza, ez da, nik uste dut, ez dakit, zintxo aldaketak ekarriko lituzke, nik uste dut gehiago, guk gure aldetik esan behar duguna da, zer espero dugu, ez da, guk askotan esan duguna da, publikotasunaren konzepzio berri bat ikusi nahi dugula lege horretan, eta, askotan esaten dugu, publikotasun berri horren ardaz nagusia, zein izango zen, titularitatea, ez da, nik uste horrezta bai da,
sakona dela, guretzat ez da ezinbesteko baldintza administrazioaren titulartasuna ikastetxe publiko izan dadin, eta, pentsatzen dugu ezaugarri ezberdinak dituzten ikastetxeak ere publikotasun berri horren konzeptu barruan zar daitezkela, eta guk espero dugu lege horretan hori horrela jasota gotea. Hortik aurrera, ere gure hezkuntza sistema dituen gabeziei erantzuna emotea, ez da. Argi dagoena da, lehen aipatu dudan bezala, euskararen egoera ez da bateriona momentu honetan. Azken aldian ebaluazio azterketak hori adierazten dute, ebaluazioaren kulturaren ibilbidea ere oso mugatua da, euskal kurrikulanaren eta kompetentzien diskurtsoa hasierako momentuan daude, segregazioa oraindik ere hor dago, beraz, uste dugu lege berri horrek hainbat erronkei erantzun behar diola eta zerrenda luzea da. Esan dagoa, guretzat garrantzi handia du titulartasunaren inguruko eztabaida hori, publikotasunaren konzeptu berri bat agertzea espero dugu eta horren alde egingo dugu lan, eta hau da pizkate dagoena. Erronka asko eta lan egiteko esparru asko, bien bitartean ikastolek hezkuntza eraldatzen dutela adierazten duzu, zein eretara? Era ezberdinetara, alde batetik egindako autopedagogikoaren bitarten, ez da, gure autopedagogikoaren ardatz nagusiak euskal kurrikuluna eta kompetentzian oinarritutako hezkuntza da, guzti hau integrazio pedagogiaren bitartez aurrera eramaten dugu, euskeran ardaztutako eleaniztasunarekin noski, eta hori garatzeko eta gelaratzeko ikasmaterial berriak sortzen ditugu eta sortzen ari gara, eki proiektuaren baitan. Azken aldian, ez eki bakarri, baizik eta beste zenbait proiektuak aurrera eramaten ari gara, hau da, beti espiritu eraldatzaile hori jarraituz, etengabe ari gara berritzen gure eskaintza pedagogikoa, hor daukagu aurre hezkuntzara egokituta izan proiektua, kimu proiektua, euskara bultzatzeko pulunpa proiektua, betidanik egin dugu eredu pedagogiko berri eta berritzaileen aldeko autua, eta orain ere, beraz, eraldatzen ari gara hezkuntza, eta gero nik azpimarratu nahi nuke ez bakarrik autu pedagogikoa, baizik eta espazioak, ez da? Espazioak ere eraldatzen ari gara ikastoletan, orain dela 10 urte ikastola batera joan ezkero, gaur egunean ikus dezakezuna ez du zer ikusirik, eta zer egiten ari gara? Espazioak eraldaketa pedagogikora moldatzen ari gara, ez da? Ikasgelak haratago, korredoreak eta beste txokoak ere eraldatzen ari gara, eta azken aldian, sinisten dugulako, baina ere pandemiaren eraginez, espazio naturalak ere erabiltzen ari gara. Baina ez bakarrik, ez dakinik, mendira joateko, baizik eta egiten ari garena da, espazio natural horiek gure hezkuntza planteamentuan uztartu, ez da? Gure hezkuntza planteamentuarekin uztartu, ez da? Eta, eraldaketa hori, horretara ere heldu da, ez da? Oso eraldaketa garrantzitsua, batez ere, umeen egoera psikologikoari begira, ez da? Oso garrantzitsua da naturarekin harremanetan egotea, espazio airestatutako espazioak izatea, eta euskaraz arituko gara gainera. Esan duzu, hainbat proiektu dituzuela, ez da? Euskara bultzatzeko, erronkak handiak dira baita ere, adibidez batzerritik datozenak, ez da? Nola hurbildu euskarara, nola egin ikastoletatik kanpo ere euskaldunak euskara bizitzeko, ez da? Horrekin lotuta, ez dakit, uste duzu garrantzitsua dela baita ere kultura arloan edukiak euskaraz izatea? Esan dakoa, horretzat lehentasunezko kontua da. Nik uste dut azpimarratu nahi dut barriro ere hezkuntzan euskararen normalizazioaren egoera kezkagarria dela. Nik uste dut hortaz jabetu behar gara guztiok. Eta zuk aipatu duzun bezala, kultura ezinbestekoa da, guzti hau aurrera eramateko, euskal kultura. Eta horretarako, ikasturte honetan zehar, beste zenbait eragileekin elkarlanean ari gara,
pizkat ikusteko nundik jo, ezta? Nik uste dut diagnosia argi daukagula guztiok, baina horreri aurre egiteko, estrategia ezberdinak martxan ipintzen ari gara, jakiteko, egoera honi buelta emotea posible den edo bentsat horretan aritzeko. Eta esan dakoa, euskara benetan bizi berritzeko oso garrantzitsua izango da, euskara eta euskal kulturako beste eragile batzuekin elkarlanean aritzea. Hori niztute ezinbestekoa eta bereziki kulturaren kasuan, ez da? Lortu behar duguna da ikasleen arteko harremana euskaraz izatea. Baina autu hori egin behar dute barrutik, ez da? Emozioetatik etorrita. Ez duguna egin behar da pizkate derrigortu edo behar duguna da horretan autu hori barrutik etortzen den autu bat izatea eta horretan lanean gaude. Euskal kulturarena, askotan aipatu dugu, ez da? Gure kultur produkzioa urdanta bat da, ez dakit, mundu zabal honetan, eta guk ez bagara horretaz arduratzen, norka arduratuko da. Eta gure hezkuntza prozesuan izugarrizko garrantzia du. Horregatik, bertsola zale elkartearekin, elkarrekin, hainbat erakundekin, akordio estrategiko edo elkarlanean ari gara, pentsatzen dugulako euskararentzat eta euskal kulturarentzat garrantzitsua izango dela. Aipatuko nuke ere, gure jaiek ere normalean bultzada izugarri bat emoten dutzela euskal kulturari, eta gure jaien ardatz bat dela, hori egitea. Jendea ulertaraztea aktibatu behar garela gure kultura hor sendo goteko. Bai, hilabeten zehar, eztabaidagai izan da, dikotomia bat, eskola publikoa, ala eskola pribatua, non kokatzen dira ikastolak eztabaida honetan? Guk oso garbi daukagu ez garela ikastetxe pribatuak, guk gure espazio propioa daukagula, eta nik uste dut, dikotomia hori guzti zaharkituta dago, eta eztabaida parametro horietan kokatzea ez gaituela inora eramaten, ezta. Uste duguna da, ondo aztertu behar duguna da, zein hezkuntza sistema nahi du gure herriarentzat, ezta. Eta zein da horrek eskatzen duen sistema. Nik uste dut hori galdera hori klabea da, ezta. Nik uste dute adostasun sozial berri bat eraikitzeko garaian gaudela, eta nik uste dut hori bultzatu behar dugula. Dikotomia hori gainditu, eta hezkuntza eragile guztion artean elkarlanean aritu behar gara hori. Ikamikan jarraitzen badugu, ez dugu gauza handirik lortuko. Nik esango nuke, gai batean hezkuntza eragile guztiok gatozela. Hau da, egungo hezkuntza sistemaren zikloa agortuta dagoela. Gainera, egiturazko agortzea dela. Eta gure hezkuntza sistema osoa zalantzan ipini behar dugu. Orduan, akordio berri horrek lehen aipatu ditudan gaiak jaso behar du. Eta horretan guztion elkarlana ezinbestekoa. Beraz, nik uste dut dei bat egin behar dugula dikotomia hori gainditzera, eta guztion artean elkarlanean aritu behar garela, adostasun sozial berri bat eraikitzeko. Eta aztertu behar duguna da, lehen esan dakoa. Zein da gure herriak behar duen hezkuntza eredua, eta zein da horrek eskatzen duen sistema. Hau da, erantzun behar dugun galdera, hezkuntza eragile guztion artean. Hori galdera, beraz, aurrekontuak izpide, 3.100 milioi euroko aurrekontua aurkeztu du Jaurlaritzak, 5,7ko hazkundea izango du aurten, zer deritzozu? Gogora ekarriko dut Katalunian segregazioaren aurkako akordioan jasotzen zen puntu bat, ez da? Eta hortan akordio bat lortu zen barne produktu gordinaren 6% igotzeko, ez da? Konpromiso hartu dute Katalunian, eta nire ustez, hemen antzeko konpromiso bat hartu beharko genuela. Ondo dago igoera hori, baina guk uste dugu egoera handiago bat egon behar dela, ez da? Ezinbestekoa da, ez da? Gure hezkuntza duen erronkei ganorazko erantzuna eman nahi badiogu, horretarako baliabideak behar dira. Baliabideak behar dira eskola publikoetan eta beste sareetan ere. Beraz, uste dugu, Katalunian bezala, hemen olako akordio bat behar dugula,
eta administrazioaren aldetik olako konpromiso bat, ez da? Zein da, langa, nora heldu behar gara? Behintzat katalanek ja finkatuta daukate langa hori, ez da txarra, 6 hori, eta hemen ez daukagu. Eta nik uste dut hori olako akordio eta konpromiso bat hezkuntza eragile guztien artean eta administrazioarekin batera, oso garrantzitsua dela. Gainera gogoratu, edo nizteko gogoratu behar dena da, akordio horretan ez zala bakarrik generalitateak egon, baizik eta udaletxeek ere. Nik uste dut administrazio guztien erronka bat dela gure hezkuntza sistema aurrera eramatea. Ikastolak bultzatzeko, baina tanta egitasmoa abiatu duzu, zertan datza? Bueno, tanta gure jaiarekin lotutako elemento bat da. Horrekin nahi duguna da pizkate gure eredua eta gure proiektuak aurrera eramateko baliabideak lortu. Oraindik ere, aurreko galderan esandakoaren arabera, finanziazioa txiki geratzen zaigu, eta askotan proiektu berriei erantzun egiteko ezinbestekoa da beste motako laguntza. Eta tanta hortan dago, ez da? Da pizkat elkartasun keinu bat gizartearen aldetik, eta horrekin baliabide gehiago lortzeko, argi eta garbi gure hezkuntza proiektuak aurrera eramateko. Oraindik ere gure Euskal Herriaren toki batzuetan ezinbestekoa da laguntza hori, tantarekin batera ere azpimarratuko nuke errigoratik etortzen den laguntza, eta proiektu horiek aurrera ateratzeko ezinbesteko planteamentua. Beraz, helburu horrekin martxan ipini dugu, guretzat elkartasun keinu bat da tanta, eta animatuko nuke guztioi horren erosteko. Hor luzapena, tanta egitasmoarekin bat egiteko luzapena. Azkenik, Koldo, norbait pantailaren beste aldean ikusten ari bada elkarrizketa. Zalintzan baldin badago bere seme alabak ikastolan matrikulatzeko, zer esango zenioke? Familia bati ikastola batean matrikulatzeko emango nizkioken arrazoiak hauek lirateke. Pedagogiaren ikuspegitik gure autopedagogikoa lehen aipatu dana. Euskal kurrikuluna kompetentzietan oinarrituta dagona eta integrazioaren pedagogiaren bitartez aurrera eramaten duguna. Euskaraz eta eleanitza den proiektu bat dela, gure materialak sortzen ditugula, proiektu eraldatzailea dela, etengabe gure proiektua eraldatzen ari garela, eta bestetik ikuspegi komunitario batetik, hori, herritik jaioak garela, herriarentzat lan egiten dugu, eta eguneroko kudeaketan gurasoen parte hartzea ezinbestekoa dela. Beste eredu bat gara, argi daukagu gure helburuak lortzeko autonomia behar dugula, eta gure funtzionamentoan ezaugarri nagusi hori ere hor dagoela. Beraz, arrazoiak bi motakoak izango dira, alde batetik autopedagogikoaren aldetik, eta beste batetik arlo komunitarioaren aldetik. Mezu horrekin beraz geldituko gara, Koldo Tegitu, ikastolen elkarteko lehendakaria, mila esker Hamaika Telebistan egoteagatik. Bale, mila esker zeuei. Eta badakizue beraz, gaur aurre matrikula kanpaina hasten dela, eta gure partetik zer gehiago jarraian solasaldiarekin jarraituko dugu orain arte.